bakea. Gazto zein ez da dozu munduan goze ziltzen dira. Uarkatu hori ez da horrela, aurra gerara ez dira joaten. Gazto zein ez da dozu berrakoikoen interesak dira. Begiak ez zurtzen ari dira. Euskaldunak terroristak gara. Tazo zein ez denuzu politikariek ez aituzte maite. Barkatu hori ez da horrela, errege berriak den aldatuko du. Tazo zein ez denuzu Palestinako herria libre bizida.